Txiste edo burla sexistak. Mustura sentiarazten ez baituten piropoak, Irainak. mespretsuak, Jeloskortasuna. kantai emozionala, Ongituak. sexu jasarpena, Kolpeak. bortxaketak, Hilketa. Indarkeria matxista dira. Musika altu egoteak ez du esan nahi eta entzuten ez direnik. Etxeraino bakarrik ez diatagatik etxera laguntzea ez dizu inongo eskubiderik ematen. mozorroa, eskotea eta minigona ez dagon bidepen. Arropada eta kitxo. Hasi bazara ere, indarkeria dela sentitzen baduzu gelditu. Eraso bat da. Barre atean esateak ez du esan nahi minik ematen ez duenik. Zerbait ikusten badezu, mesedez ez behiatu bestaldera. Ez da emakumeen ardura, denona da. Isiltasunak ere eraso egiten du. Ez izan konplize. Beldurrik gabe dantzatu, barregin eta gozatzeko eskubidea dugu. Ez dugu hemenik eskatzen, errespetua eskatzen dugu. Emakumeon askatasuna ez da negoziatzen. Jaietan ere denok aske eta zoriontsu izatea nahi dugu. Ez gaude bakarrik, elkarrekin gaude eta asko bera. Bain soilik da bai, ez beti da ez. Alkohola eta beste sustantziek ez dute erasorik justifikatzen. Etxerako bidean libre izan nahi dugu, ez hausart. Eraso, arrazistarik, matxistarik eta homofoborik gabeko jaien alde. Pirata guztiok dugu herriko jaietaz gozatzeko eskubidea. Azken finean, itsasoa eta lezoko kaleak guztionak dira. Jaietan denak ez du balio. Jaiak alaitasunez, konpromisoz, berdintasunez eta askatasunez bizi ditzagun. Jaietan ere, lezon matxismoak ez du lekurik.